Kaixo, ongi etorri GPS tailerretara. Tailer hauek Gasteizko udaletxearen proiektu baten parte dira, zeinetan zuek bezalako ikasleekin lan egiten dugun, zuen kezkak eta zalantzak argituz, batez ere etorkizunari begira, etorkizun akademiko zein laboralari begira. Gaurko tailer honetan esaterako norberaren profila eta ikasketa itxaropenak izena daukanak, pantailetan ikusi dezakezuenez, egingo duguna da gure autoezagutzean zentratu. Bai, askotan horrelako saioetan, horrelako orientazio guneetan edo galdetzen dugu zer dagoen kanpoan gure barnera begiratu aurretik. Orduan gaurkoan kontrakoa egingo dugu galdetegi batzuen bidez eta proposaturiko ariketa batzuen bidez eta gure interesak, gaitasunak eta orain arte erakutsitakoa behatuko dugu pizkatxo batean. Ni Aitziber naiz eta tailer honetan lagunduko zaituztet, beste batzuetan bezala, bideo hauen bitartez. Bideoen intentzioa da zuek nahi bestetan gelditu alizatea, aurrera botatzea edo atzera egitea, behar duzuen guztietan daukazuen materiala ahalik eta hobekien ulertzeko. Aurrera goaz. Galdetegiekin hasi aurretik, diapositiba hau ikusiko duzue, zeinetan ikusten dezuenez autoezagutzaren inguruko taula bat dagoen. Bertan hainbat galdera agertzen zaizkigu eta nire gomendioa da galdera hauek erantzuteko tartetxo bat hartzea, behar badezue bideoa gelditu. Izan ere, esan dizuedan bezala oso garrantzitsua da gure burua ezagutzea aukera egoki bat egiterako orduan, ez? Orduan, gure gaitasunak, gure ezaugarriak, gure gustuak, etorkizunerako nahiko genituzkeen lanbideak eta barren inguruko galdera hauek erantzutea gomendagarria ikusten dut. Taulatxoa betetzeko tartea atera ostean, hemen daukagu gure lehenengo galdetegia, ikusten duzuenez hemen daukazue link bat, klikatu eta galderen zerrenda batera ailegatuko zarete, zeinetan batetik 5 puntuatuko duzuen item bakoitza segun eta zenbaterainoko adostasun maila daukazuen. Eta kasu honetan gure interesen arabera erantzungo dugu. Hau da, zer gustatzen zaigun, zer interesatzen zaigun. Ez da galdera hauek ez dira zuen gaitasunen ingurukoak. Orduan, niri adibidez zinema interesatu altzait, naiz eta kamera erabiltzeko edota ediziorako gaitasuna ez izan. Orduan, zuen interesetan pentsatu, zuen gustuetan pentsatu eta dituzuen galdera horiek erantzun. Amaieran taulatxo bat agertuko zaizue, puntuazio batzuekin, puntuazio horiek mesedez gorde, bai paper batean kopiatuz, bai argazki bat ateraz edo screenshot bat eginez, baina gorde aurrerago beharko ditugu eta. Bueno, ikusten duzuenez, zuen emaitzak taula batean agertuko dira, eta taula horretan jakintza arlo ezberdinen inguruko puntuazio batzuk aterako zaizkizue. Hemengo eta jarraian datozen diapositibetan, jakintza arlo hauetako bakoitzean ditugun ikasketa ofizialen aukerak Euskal Herrian edo Euskadin agertuko zaizkigu, bai EHUko ikasketa unibertsitarioak, hau da, Euskal Herriko Unibertsitateko ikasketak, eta baita lanbide heziketakoak ere. Kasu honetan, zientzia eta teknologia arloko ikasketak agertuko zaizkizue, begiratu daudenen artean, eta begiratu ea zuen interesekoren bat baldin badago. Ikusten duzuenez, hemen dauden guzti hauek linkak dira, hortaz, zalantzak badituzue beraien funtzionamenduaren inguruan edo, klikatu gainean eta informazio gehiago lortuko duzue. Lanbide heziketari dagokionez, hemen agertzen direnak ez dira FPen izenak, baizik eta familia profesionalen izenak. Hau da, FPen barruan hauek ere jakintza arloen edo moten arabera sailkatuta daude eta ikusten duzuenez, bat izan daiteke, adibidez, informatika edo irudia edo egurra
Orduan oso ezberdinak daude eta gonbidatzen zaituztet begiratzera zer dago. Osasungintza erantzunak jaso dituzuenentzat, hemen dauzkazue berdin, EHUko ikasketak edo lanbide heziketakoak. Baita, sarbide berezia, proba bereziak eskatzen dituzten ikasketak ere, bale? Kirolen kasu honetan. Giza zientziei dagokionez ere, berdina, EHUn eskaintza handia daukazue, lanbide heziketan ere badaude zuen jakintza arloarekin bat egiten duten familia profesionalak ere, hortaz, hartu ezazue tartetxo bat begiratzeko ea baten bat gustuko duzuen. Gizarte zientziekin ere, edo aspaldi letra puruak bezala ezagutzen genuen hauekin ere, berdina gertatzen da ikusten dezuenez, unibertsitateko ikasketak eta lanbide heziketakoak. Eta azkenik, arteak lortu baldin baduzue zue puntuazioen altuena bezala, jakizue EHUko ikasketak badaudela ere, lanbide heziketakoak ere baita, eta horrez gain, badaude neurri bereziko ikasketak bai goi mailakoak eta bai erdi mailakoak. Adibidez, hemen Gasteizen daukagu diseinu eskola edo idarte, musikene, musika maila gorenean ikasi nahi baldin baduzu Donostian daukazuen eskola, edo antzerkia gustatzen baldin bazaizue, Bilbon daukazuen beste eskola ofizial bat, bai? Osea, ikasketa hauek ofizialak dira, naiz eta unibertsitatearen barruan ez egon. Aurrera baldin bagoaz, hemen daukagu gure bigarren galdetegia gaitasunen ingurukoa dena. Hau bai, pentsatu beharko dezue ze gaitasun daukazuen erantzuteko. Aurrekoa bezala, batetik 5 baloratu ditzazkezuen itemak agertuko dira, hau motzagoa da, galdera sorta bakarra da, aurrekoa 5 galdera sorta ziren, eta hori, oraingoan, bai, gure gaitasunak begiratuko ditugu, baina, esango dizuet, ez izan zuen buruarekin gogorregiak, bai, askotan daukagu tendentzia gure gaitasunak izkutatzeko edo gutxiesteko, ez? Agian ni marrazten ona naiz, baina ez daukadanez jarraitzen dudan ez dakiz ze artistaren maila, ez dut sinisten hain ona naizenik. Pentsa ezazue eskolan edo zuen kurtsoan momentu honetan exigitzen zaizuen mailan. Eta maila horren arabera erantzun. Ea ondo zabiltzaten edo justotxo zabiltzaten. Baina hori, ez izan gogorregiak, ze gero agertzen zaizkigu nahi ditugunak edo espero ditugunak, baino emaitza baxuagoak eta harritzen gara. Orduan, ondo tratatu zuen buruak eta jakin behar dugu ere esaten zertan garen onak, bai? Bale, kasu honetan aurreko testean bezala, aurreko da galdetegian bezala, gorde itzazue ateratako emaitzak aurrerago beharko baititugu. Hurrengo ariketak egiteko. Primeran. Orduan, behin emaitza horiek ditugula, hemen daukagu taulatxo bat betetzeko lortu ditugun emaitzekin. Hemen ezkerraldean ikusi dezakezuenez daukazue gaitasun horien definizioa, baten bat ez baldin bada ulertzen begiratu dezazuen. Gero, puntuaziorako zutabetxo bat, zutabe honetan aurreko galdetegia erantzun da atera zaizuen puntuazioa apuntatu dezakezuela, eta bigarren zutabe honetan balorazioa. Nola lortuko dugu balorazioa? Hemen azpian dauzkagun tarte hauek begiratuz eta gure puntuekin konparatuz. Adibidez, nik harremanetarako gaitasunean, adibidez, edo gaitasun soziala, ez dakit nola gertuko den. Lortu baldin badut 18ko puntuaketa bat, gaitasun ona daukadala esan nahiko du. Orduan, hemen alboan jarriko dut, hemen 18 bat, eta hemen ona. Ulertzen da, horrela gaitasun guztiekin. Bale, jada puntuazio horiek gordeta ditugula,
eta aurrekoak ere bai. Konparazio taulatxo bat egingo dugu, bai. Izan ere, idealena izango litzateke momentu honetan topatzea gure interesekoa den eta ondo ematen zaigun edo onak garen zerbait. Ondo? Orduan, zer egingo dugu? Kopiatuko dugu taulatxo hau, baina ez dugu osorik kopiatuko. Bakarrik gure gustokoenak diren bi arloak, bai? Adibidez, nik eukiko nuke artea eta giza zientziak, hauek bi, bai? Orduan, nire orritxo batean kopiatuko nuke, eta fijatuko nintzen ze gaitasun maila eskatzen duten gure gaitasunetako bakoitzean. Artean, adibidez, ikusten duzue koloretxo hau dela gaitasun ona, hemen jartzen duela, gaitasun mekaniko ona eskatzen dute. Nik konparatuko nuke daukadanarekin, eta adibidez, gaitasun ona baldin badaukat, primeran, oso ona baldin badaukat ere, primeran. Gaitasun nahikoa baldin badaukat, alarmatxoa sortuko da. Kasu honetan, ere daukagu hemen oso gaitasun altua eskatzen den arlo bat dela arlo artistikoa. Arlo artistikoan eskatzen zaigu gaitasun oso ona edukitzea. Orduan, konparatuko dut nire emaitzekin, eta baldin badaukat berdina, primeran. Ez zaitezte larritu, konparazioa egiterakoan ikusten baduzue ez duzuela ez da batean ere eskatzen den puntuazioa. Batzuetan gertatzen zaigu lehen esan dizuedana, gure buruarekin oso gogorrak izaten garela, eta orduan ez dugu onartzen zertan garen onak edo, eta orain horrela zenbakiak aurrean ditugula, alarma pixkatxo bat sortzen zaigu. Baina lasai egon, ez badago, bateko diferentzia baldin badago, adibidez, ona eskatzea eta nik nahikoa eukitzea, edo oso ona eskatzea eta nik ona eukitzea, ez kezkatu. Biko aldea baldin badaukazue alarmatxoa piztuko da esan dizuedan bezala. Baina horrek ez du esan nahi, adibidez nik hemen gaitasun nahikoa baldin badaukat ezin dudanik arte ikasketa batzuk burutu. Bakarrik esan nahi du, gehiago zentratu beharko naizela gaitasun hori potentziatzen. Eta nola egiten da hau? Praktikaren bidez, denok dakigun bezala. Praktika, formakuntza, konstantzia eta bar. Orduan, kezka gehiegirik ez. Hau, honek balio digu ikusteko, nola goazen eta zertan zentratu behar garen gure gaitasunak eta interesak bat egiteko. Behin hau egin dugula, hemen daukagu beste taulatxo bat, gure noten ingurukoa. Nola beteko dugu hau? Azkenengo ebaluazioko, pasaren kurtsoko edo pasaren urteko noten emaitzarekin. Gure intereseko arloa baldin bada arteak, adibidez, musika eta plastikaren notak jarriko nituzke eta ikusiko nuke ze media ematen didan multzoak. Institutoan bestelako ikasgairik egin badut, adibidez ikusentzun, edota argazkilaritza, edota diseinua, edo dena delakoak artearekin zerikusia daukatenak, jarri ditzaket ere bai. Eta berdina beste arloetan, adibidez, giza zientziak interesatzen baldin bazaizkit, eta ekonomia egin baldin badet institutoan edo batxillerrean, hemen ere jarri dezaket ekonomia egin dudala. Noten media ateratzeko, bale? Primeran, behin guzti hauek ditugula, laburpen taulatxo bat edo hausnarketa taulatxo bat beteko dugu, bale? Taula honetan, hasieran kokatuko ditugu gure intereseko arloak eta hauetan atera dugun puntuazioa, gero kokatuko ditugu gaitasunak eta arlo horietan nola baloratzen diren gaitasun hauek, gogoratzen zarete laukitxo ilun eta argietaz, laukitxo horietan jartzen zuena, eta hemen jarriko dut nire gaitasunak, bale? Hemen eskatzen dena eta hemen nirea. Eta azkenik hemen azpian ez dela ikusten nire aurpegia dagoelako, arlo honetan, gure intereseko bi arlo horietan, kasu honetan zientzia eta teknologia jartzen du, baloratzen diren ikasgaien notak eta hauen media. Normalean, hau guztiak bat egingo digu. Gure interesak baldin badira,
zientifikoak edo gure interesak baldin badira artistikoak bat egingo dute gure gaitasunekin eta orain arte atera izan ditugun notekin. Baina, bueno, puntuaketaren bat baldin badago pixka desorekatua, badakizue zertan zentratu behar zareten etorkizuneko zuen bide edo zuen amets hori egiterako bidean. Bale, orain jada ikusi dugula pizkatxo bat nondik jo, zein den gure perfila, gure profila, ikusiko dugu hezkuntza sistemak guretzako dituen bideak, bai? Gehienek suposatzen dut DBH amaierara arte egin duzuela, izan DBH-tik edo izan lanbide heziketa basikotik, oinarrizko lanbide heziketatik, eta hemendik aurrera datozela gure aukeraketak. Orain pizkatxo bat erakutsiko dizuet, ze aukera edo nun begiratu ditzazkezuen dauzkazuen aukera. Adibidez, batxilergoak baditu modalitate ezberdinak, badakizuen, lehen aipatu ditugun jakintza arlo edo interesen arlo hoiei erantzuten dietenak, eta badauzkagu adibidez batxilergo artistikoa, giza edo giza zientzia batxilergoa, zientzia eta teknologien batxilergoa eta osasungintza baitan hartzen dena, eta hori zuen institutuko webgunean ikusi dezakezue ea ze ikasgai dagoen bakoitzean zer eskaintzen den zuen institutuan, eta bar. Diapositiba zerrenda, aukeren zerrenda luze horiek zituzten diapositiba horiek ateratzerakoan lanbide heziketako aukeraren bat gustatu baldin bazaizue, hemen daukazue FP Álava webgunearen linka eta webgunearen inguruko kaptura batzuk. FP Araban izenak dioen bezala Arabako lanbide heziketa eskaintza biltzen da, eta bertan ikusi aldituzue lehen aipatu ditudan familia profesionalak, hemen agertzen direla batzuk, eta hemen besteak. Ikusten duzuenez, jada, lanbide heziketa ez da soilik mekanika edo iturgintza. Orain ere, osasuna, turismoa, gizarte lana eta antzeko arloak ere topa ditzakegu. Orduan, nire proposamena da, sartu eta ikustea zer dagoen, zer daukagun. Eta azkenik, jada unibertsitatera joatekotan baldin bazaudete, edota gustatuko balitzaizue jakitea zer eskaintzen den unibertsitatean, kedun ministerioaren webgunean topa dezakezue aukera hau, búsqueda de títulos, eta bertan egin dezakezue bilaketa filtratu bat, filtroak jarrita, nun ikasi nahi duzuen, ze ikasketa motak, ze gairen ingurukoak, eskola publiko edo pribatu batean ikasi nahi duzuen, eta bar. Eta honekin jada bukatzen dugu. Hemen daukazue bada ezpada dudarik geratu diren edo test gehiago behar dituzuen, edo eta ikasketak, eskaintzen diren ikasketen inguruko galderak badituzue, hemen daukazue udaletxearen webgunea, GPS proiektuarena, hau da proiektu honena. Bertan aurkituko duzue gazteentzako atal bat, zeinetan esan dizkizuedan gauza guzti hauek agertuko diren, bai nun topatu lana, nola eraiki kurrikulum bat, test gehiago esan dizuedan bezala, ze ikasketa aukera ditugu, nun egin praktikak, nun egin voluntariotza bat, eta bar luze bat. Orduan, zalantzarik geratu baldin badira, espero dut webgune honetan sartu eta argitu alizatea. Nire partez gaurkoz nahikoa daukagu. Eskerrik asko jarri duzuen arretagatik, eta espero dut laguntzazkoa izatea bideo hau. Badakit orain oso galduta ibiliko zaretela, baina, animo zuen aukeraketarekin, zuen erabakiarekin, eta egongo gara. Laster arte, eskerrik asko.